Kaixo, ekuazio sistemak lantzeko sortu dudan GeoGebra liburua aurkeztuko dizuet. Lan hau bigarren DBH-ko matematika arloan lantzeko prestatu dut eta hiru kapitulu osatuta dago. Ekuazio linealak, zuzenaren propietateak eta ekuazio sistemak. Gai aukeratzerako orduan egia esan ikusita noiz tokatzen zitzaidan programazioan ze gai tokatzen zen ikusita ikusi nuenan ekuazio sistemak landu behar nituela GeoGebraren bidez, ez zitzaidan asko gustatu, ez nuelako aukera handirik ikusten. Baina GeoGebrako baliabideetan arakatuz ikusi nuen gauza oso interesgarriak zeudela eta beraiek moldatzea erabaki nuen. Baita hartu nintzen egutegi hori begiratu, ziauteritako zubia geneukala eta gelan txertatzeko oso egun gitzi gerituko zitzaizkidala, eta orduan horregaitik, hasierako kapitulu, ekuazio linealen kapitulu hau oso teorikoa egin nuen. Beraiek, beraien kabuz, zubi horretan etxean lan zezaketelako. Orduan, bertan azaldu nien zer den ekuazio lineal ba, zer den beraien esan nahia, adibide batekin, eta ikusita ikaslei normalean asko kostatzen zaiela, irakurtzen dutena ulertzea, eta berai zaie egiten zaiela hori, audio batean ere grabatu nien azalpen hau. Berdina egin nuen ekuazio linealen adierazpen grafikoarekin, hau da nola lortzen den zuzen bat, hau da iaskatuz, taula eginez, eta puntu horiek ardatz kartesiarra nola kokatzen den, eta berdina beste bideo baten bidez azaldu nien hori nola egiten zen. Eta bukatzeko, praktikatzeko orduan, jarri nien applet bat ikusten nola puntuak nola banan-banan nola kokatzen ziren, kasu honetan ez da bat ere ikusi, zuzenan eta aukeratuta dagoen ekuazio lineala, ez delako oso bizuela, baina bueno, kasu honetan agertzen ziren puntuak banan-banan, eta ondoren ikusten zen nola puntu horiek zuzen baten bidez lotzen ziren. Bertan zuzen puntuak aldatu alnituen, eta orduan puntuen arabera ere aldatzen zen, eta horrela ikusten zuten beraiek ere nola baliatala baten bidez lortzen ziren puntu hauek. Edo behintzat hori izan zen nire asmoa, ze behin klasea helduta ikusi nuen gehiengoak edo ez zuela egin, edo ez zuela behintzat ulertu, edo ez zela asko saiatu ere egin, eta bueno, azkenean nik berriro azaldu behar izan nuen klasean. Behin hori azalduta, zuzenaren propietateak lantzera pasatu ginen. Hauek bai zein den malda eta bai zuzenen eta ardatzen arteko baki puntu honetan, apletak dinamikoagoak dira eta beraiek ondorioztatua zuten kasu honetan M-eri begiratuz, M hau aldatuz, zein den, nola lortzen den M hori. M horren balioa nola lortzen den puntu hauen arteko distantziekin eta guzti hori. Baita, maldaren ikurraren esan nahia, zer gertatzen da malda negatiboa edo M hori negatibo edo positibo denean, zuzenan nola aldatzen den. Klasean lanean hasi zirenean ikusi nuen asko kezutela ulertzen zer egin behar zen, ezekitela zer nun ikuti behar zuten, eta azkenean denon artean arbel digitalean egin genuen, eta azkenean guztion artean lortu genituen ondorioak, eta baita zuzena eta iarratzaren arteko ebaki puntuan. Hemen ikusi behar zuten nola ene hau mugituz, zer gertatzen zen zuzena eta iarratz honetan, eta gainera ondo argi ikusi pini niena puntu hori ere, baina lan eta guztiz ez zuten ondo ulertu edo zuten zer egin behar zen edo ez galdeneko galdute egon ziren orduan berriro arbela digitalean eta guztion artean beraiak gidatuz lortu genituen lortu nahi ziren ezagutzak. Eta bukatzeko ekuazio sistemak aurkeztu eta beraiek lantzeko ondorengo apletau prestatu nien. Eta berdina gertatu zen. Nik hemen ikusi nahi nuena zen, nola, beraiek, A, B, C eta A prima, B prima eta C primaren koefizienteak ikusita, beraien arteko erlazioak, ikusi nahi nuen, ea ondorio ostatzen zuten, noiz ziren paraleloak, noiz ziren berdinak, eta baina hori ere asko kostatu zitzaien. Eta orduan, hor joan nintzen ni mugitzen, ikusten begira, zer gertatzen da orain. Eta nik orain hori mugitzen badut ze eta zer pintzen badut hori, eta beraiek orduan joan ziren, kontziente egiten joan ziren, baina hori laguntzarekin.
Eta beraz, ikusi duen ondorioa, nik atera duen ondorioa da, agian nik ez dudala jakin gaia erakargarri egiten, edo beraientzat agian konplexuegia dela gaia, eta igual hobe litzatekeela hirugarren DBH batean planteatzea. Eta baita ikasleek ez dutela ohiturari beraien kabuz lan egiteko, eta asko kostatzen zaiela bai, ez beraiek ateratzea ondorioak, hau da, ohituta daude guk ematea dena erdi eginda eta orduan ikusi dudana da zailtasun hori dutela. Baina beste alde batetik ikusi dut badaudela aukerak hori lantzeko eta oso sistema ona iruditu zait eta egia esan beraiekin ikasleekin gehiagotan lantzeko asmoa daukat. Eta hori izan da guztia.